Bueno, Jovita, gaurko errezetako arrautzak hartuko itxeu, eta Oso ondo. irina beharko deu. Zu Bai. urune esate jozu, ezta? Beno, urune ero, irune. Hemen nik esaten da beti urune. Hoi da, zu hemen gua eta ni goierrikoa, pues Claro. irine, hoi da. Hori da. Bueno, ba orduan, guk gaur hartuko deu irine integrala esan deu, bai? Oso ondo. Zeateo, karo, guk hemen ez deu kontau, baina Jovita, zuk karapaixo egin bazu gaur. Bale. Bai? Oso ondo. Bueno, eta ara, beida, pues justu, hoxe itzeiten eta hemen errastiko goikok opari egin digu eta olako egingo aldi guzuzuk, Ba, ez dakit, baina bueno. Aber, ze Beno. atartzen dan, hori da. Hori da, ze atartzen da. Gaur, etorri, sartu gurekin, eskaratzean. Ongi etorri, eskaratzean gaurko saiora, eta gaur eskaratzean zein sartu zaigu? Jovita, Artabe? Kaixo, Jovita? Ondo, hementxe. Ondo? Hementxe, onbio. Hementxe? Etorri gara una benta. Hoxe ba, aizu, hemen eskaratzean beti galdera ite jo jende, eta zuri harriko itea gustatzen zaizu? Petxu, zuk egiten duzu bizkaitar berba, Harriko esaten dabi bizkaitar. Bai, eske Eta zu, enteatu nahi zu hangoa zehala. Eskatza be angue. Porque eskatza hemen Gutxi. gutxi. Guk sukalden sartzen geha. Hori Eta da, ni fregau iten den etxen. Claro, Eta zu fregatzezu? ba, un gutxi hau. Zeba, Lau- zatio Jovita dabil, tope jende iakusten, baiet. Bai, Hoxe, baina entzun, eske lehen fregeu, oin lababak jasen sartu talde. Hoi da, suertea zurea nik ez dauketoi. Baina gaur bakitzu ez zein behar daun Jovitak eta biok. Prestatu behar deu, zuentzako, karapaixoa. Zatio Jovitak, bueno, bere tailerrak ematen ditu, ezta? Bueno, ontsa zinaz. Asitzea, guain tailerra ematen. Eragean aurreaz, naun orduan azinaz. Baina kontatu zazu, zergatik asizea jendei kontatzen karapaixoa nolain. Bueno, lehen hau egiten ginen, Bai, eta aspaldi ez dotein, baina horra gindu ustien hartxoletan egiteko, eta ba, bueno, urte oskun ondo, eta ba, bueno, ez dakit posik gehatu nintzen. eta jendea gaina azten nahi zaiolako, ezta? Azten, bai. Azten nahi zaizue, hoi da, orduan, gu pentsatu deu. Bai. Nola ez deu ba Jovita ekarriko eta eak usteko, obaintzek kontatzeko, porque gero nik bakizue nahi deten aitetela, Eta orduan gauringo deu, Karapaixo Express. Kilo erdi, irine integrala, 300 gramo ura hotza, legami pare bat gramu, hau sekua, gero kontauko du bestelakoak, gatza, arrautzak, eta txoixoa. Perfecto. Bueno, Jovita, hemen dauzke osagaiek eta hemen eginen kamaratzen, kontatzen, karo, guk gaur irine erabiliko deu, eta nik hau ekarri eta Jovitak esan dit. Nik hau ez dut ibiltzen. Zuk zein ibiltzezu? Nik ibiltzen dut. Urrune zuritze. Bai. Intergale igualdotzu, Bai. Igualdotzu. Baina, lebadurie ibiltzen dut panaizakue. Panaderitxakoe, karo. Eroskin saltzen da bioin, tapetxuek. Bai, gaur egun ja, edo zein Baina lekutan daukezue. hobeto da Bai. panaizakue. A ber, egon sondu bat, hau ezin zuek etxen. Panaizakue da hobeto. Bai, hau, hemen daukeun hau, karo, guk egin dugun errezeta da errezeta espres bat, esango genduke, baino trukok eakusteagatik, bai? Jovitak esplikatuko do, beak tradizionalki nola egiten duen bere karapaixue. Zer gertatzen da? Ba gaur egungo, karo, karapaixue nundi dator, Jovita, ber. Nola, zer nundik dator, esan nahi dut, ze kontutan, ze kontestutan Karapaixue eitea. dator. Bai, Umiek hartzi zinzean besuetan. Eta umiei eiti zindakon karapaixue. Eiti zindakon, nidamak esati zindauen, eskondu arte. eskondu arte umea. Bai, Jesus, daun bai. bentsuten dotori, Oso ondo, Umi bai. eskondu arte, Bai, karapaixue. ama ponteko karapaixoa paritzen zion besotako umei. Karo, Bai. ze pasatzen da gaur egun? Ba gaur egun umek ez dira bataiatzen. Hori da, Karo, familik aldau indi, claro. Hoi da, eta orduan ba, ja ez gare hain hortan, baina horrekatio galdu behar aldeu karapaixoa iteko itxura. Ba, galdu da asko, Galdu da, baina gu Asko hortako galdu da. gare hemen, Asko galdu da. errekuperatzeko.
beize berreskurau eta jendei esplikau. Bai. Familiak aldau indie, baina nik bauzket nere besoko umeke bai. Ez dare bataia uta, baina netzako besoko umek die. Karo, eta egiten dut oso. Hori da, Ni parekot, besoetakue, baina ez dakit euten ingo zuten, barke igizero ez dakit nosi. Hombre, bai, behin telebista torrita indin barko jozu, Bai, porque bestela bai, baina bertxo katako badak- izkizue. Bai, baina badakizu zezoazten igez. Ze esan dizue? Mama, ez ekarri, porque niri gustatzen data bollo dune. Bueno, Eta, Por favor. claro, esaten dut, hau ez da Bollodune. Hau ez da bollodune. hau ez da boioa, hau ogie da, Claro, hau da ogie. Ogie. Eta karapaixo egiten da ogikin. Hori da. Gero 2000 gauza dare porai. claro, Nahi zuena. Guk egin behar deu ogi espres. ogile. Karo, beak jobitak etxen, ikendo hiri normalakin. Bai. Guk egin behar dugu fermentazio azkar bat. Eta hortako, panaderikua ez badaukeu, freskoa dana, lehorra ere erabili leike, bai? Ordun, lehorra erabili behar da freskoan eren bat gutxigo. Hau da, bestea da volumen gehiago do, eta Bai. 3 aldiz erabili behar da. Baina honekin, 2 gramokin, nahiko hau. Ordu noi, nastu, jobita, venga. Tú que tienes mano. Bai, porque hau dau, konzentrau. Ja, Urik ez dauke, sekoa da. ja, Orduan behar du volumen gutxio. Eta honek dauken honena da, eozein dendatan lortu dezakezuela baita ere, eta kajoien gordeta auki daikezu, Ja. Eta botako jau gatzare bai, ezta? Bai. Ze gatza behar du hogik, Bai. Beste pixka. Venga, hoi. Eta guk, kilo erdi irinetako, bota bar diogu 320 gramu ura. Bale? Ja. Ni jungo naiz azun hasten? bai. Venga, perfecto. Eta urotza, Bai, urotza, porque legami honek behar du ure hotza eotea. Ez epela. Normalen, panaderixiko ogie egiten dauna da urepeletan disolbatu, ezta? Ja, Hor dena disolbatzen da, eta gero nazten zaio da nahi. Bai, ez jobita? nik egiten dut, Bai, kontauzuk nola itezun. lebadura panaizakoa. Bai, Hori ipetzen dut urlarrik lartxo botot. lasai, gero kontauko izu zergatio. Ez dauke gehiegi, behar deu pegajosoa izatea. Pegajoso dira. eske nik dena Ah. al revés. Nik dena al revés. Claro. Ez que nik egiten dut lebadurie panaizakoa. Bai, Eta gero, botatzen dut bagatza, bai, da jazta. eta jazta. ure pela. Eta urepela. Kontatu Urepela. dizueten horregatikan. Beno. Panaderikua, normalen urepelakin, aktibatzen dira bakteriak. Ze azken finen hau zer da? Bakteria kolonia bat, esango genduke. Eta ogia zer da? Azken finen da irine, baino hartzituta. Eta hartzitzeko behar ditugu bakteriak. Orduan, gure trukoa zein da hemen? Irina hau, ja urakin nastu deu eta legamiakin eta jarri behar deu taperrontan, jobita, bota hone hauain. Hori da, bale? Tori, eta nik hau uste izut, guain zuri urberotan epeltzeko, oso ondo. Eta guk hemen, 2 pliege egin behar ditugu, porque hau ez dugu amasatu behar. Horregatik da, karapaixo espres. Claro. Miega. Claro. Ordun, pliegeak izango lieke, hemendik hartu hola, eta plegau bat. Hemendik hartu, eta plegau beste bat. Ikustezue, masak daukela, ez dauke forma hondik, eta ez da guainik ondo nastuta ez da ere. Baina honek denborakin, gauen utziko dugu neberan, eta bea bakarrik amasatuko da. Eta hori da honen trukoa. Ikusten? Orduan orain, esku garbitzen ditugun bitarten, beste pikin bat utziko dugu hemen bertan, eta berriro ingo dizkiogu pliegeak. Bai? Bueno, Eta hori eta gero, egingo duguna da, tapatu, tori, lehortu honekin, hoi da. Hemendik 15 minutura berriro plegatu, estali, taperrean, edo nahi badezute ontzian bertan, eta trapu batekin, Bai, hori da. eta utziko dugu gau guztia hozkailuan sartuta. Eta bera, bakarrik amasatuko da. Eta guain ikusiko dezute, zer gertatzen den ondoren. Loka, aida gehatzen. Bai, loka. Guain ikusiko zuen. Bueno, jobita, nik entzun dut baita elgetan garipaue deitzeiela honi. Da pentsatzen dut, bizkaine garipau esaten dut zila. Hola izango da, ezta? Bai. Karo, karapaixoa badator aintzina-aintzinatika
eta sobrare baita orain udaberrialdea garizuma ospatzeko izaten zan, ez? Bai, Hori da, ez da? bai. Ongo sasoietan egin bida karapaixo. Bai. Porque Paskuero ez da izaten dotzien. Hori da, Pasko aste Bai, horien Pasko aste inguru hori hortan, da, ez da? Hori izaten dotzien. Claro. Oin daue, oin emon behakie besoetako hori, bai, ja... Gero ja ez dauke zentzuik, Ez dauke zentzuik. Eta zentzugabeko gauzak ez ditu egin behar. Ez. Efectivamente, Ez. hori Oin da. da zentzoi. Hori da. Bueno, ikusten dezue, gure masak gau guztie oskaiun pasata gero ze itxura dauken, ezta? Bai, txuno nareko. Bai, hartzitu da, gero egia da, oskaiutik ateratzen dezunen, komeni da, pixkaten ustea epelen behize aktibatzeko berriro, bai? Claro. Eta hau, manejatzeko lehen esan dezu, ur gehitxo dauke, ezta? Bai, ikusi duten orduan ikusi. Bai. Baina oin ez dakite ez. Hori da, gau guztie pasatu da, orduan ur hori gehitu da barrun. Bai. Eta hau manipulatzeko irine bota beharren, bai? Egingo duguna da, jarri eskuko hor jobita, hoi da. Olio pixkat, eskutan igurtzita, lortuko dezue, forma emateko erreztea, bai? Nik ere ingo dut. Eta masakin, hori gertatzen da askotan. Bai, pego egiten da eskuetan. Pega egiten da, eta azten geha, irine botatzen, eta lehortuteia. Bai, ez da eurun asko botan. Claro, orduan. Bestela jartzen da txartu. Gogorra Bai. gelditzen da, bai? Orduan, olio pixkat ere, mailean nahiko bazen dute, bota halko zeniokete, bai? Bai. Olango Zuk- tabala baten motalik. Hori da, Bai. adibidez. Olango tabala baten, bai. Zuk adibidez, ogi urune masa egiten dezu, ezta? Panaderia kolegamikin, eta zenbat denbora o nola egiten dezu, a ber, kontau. Ez da pegetan, Ez da pegetan, Majua getzea, Komentzitzen nahi naiz, jobita. Ikusiko zu. Ez da pegetan. Lehen, ekutu utzuten orduan pega baina. Bai, baina guain ja bere reposua indo. Da Eta... zer esaten dozte zuen, karapaixoen bil honekin. Bai. A ber nola tatzen zazuen bola ontatikan, Ni montau izuten bola hau, Karo, hau ez da masetan. Ez da masaten, hoi da. Zuk nahiko zenduke? Ez, Hori da. Zuk nola egiten duzu? Neukiten dutena da, atara hortik, Bai. arrotzen dan orduen, Hori da. Damason bida. Hori da. Hori da, zuk esplikau indaikezu, hori da. Amaso, hola. Vale, Enbida amasau, da gero enbida karapaixo. claro. Da gero, Bai, esan. hoi, eukibida, amaseute gero, holan ipiten dozuzu, Bai, holan bolatxue, eta gero ipiten dozu mai baten eozeren, bai, atzera tapuito orduen. ordu erdi, vale. Claro, Atzera iten daugitze, arrotu. hori da. Ze gertatzen da guk botatzen diogunen kolonia bakteria hori gure ogiari. Bakteria horiek hasten dira glutena, dala proteina, jaten. Eta jate hortan, bai, proteina hori jaten dutenean, sortzen dute gas hori. Claro. Ogi glutenak sare bat egiten du eta hori juten da hartzitzen eta arrotzen, bai? Ja. Berak egiten du era tradizionalean eta amasaua da glutena formatzeko. Gu era modernuan, gure famili modernu hauetara ekarri dugu masa hau eta egiten duguna da denbora utzi eta hotzean juten da formatzen. Bai. Baino berdin egin dezakegu era batera edo bestera. Orduan, imaginatu orain ja eduki dugula beste ordu erdi hori hor, Bai. hau ere kanpoan egon da, ordu Bai. betetxo bat, eta orain hau pasatuko genduke laberatzeko, ezta? Bale, Bai. venga ba, guazen, alio, kontau, gure karapaixoi. Zukor oinarria egin behar duzu, baina gero filigranak itxeko ere bai hemendik atako dugu. Masea. Bai, eta Venga, kendu bida. hori da, kendu, hoi da. Filigramak egiteko Hoi horrek. da, eta nik filigrana horiek hemen ningo ditut, hola, zengo ditut, txurrillo batzu bezala? Bai. Venga. Igual hartxukue. Bai, venga, zukin, Honekin hoi da. nahiko Honekin izan nahiko, da. venga, fenomeno. Eta nik honekin txurrilloak ingo ditut, hola? Oze, honola ingo ditut, hola? Bai, Hola, ondo. hola nahi, da Bai. gero zabaldu. Eta gero txurriloak egin, Bai? da gero zapaldu pizkat. Ah, bale, gero zapaldu ingo beste, ditut. luziek. Ah, oso luzea inaldet, bale, itxoin. txikiña, bai. Hola, txiki, Bai, txikitxo. venga. Holan, eta gizu holan egin. Bai? Txodixue gainen epinteko. Hoi da, bale, hola Eta gero txikitsuek, hola, eta bai. gero hola, bale, fenomeno. Venga, baniko lako kingo ditut, eta zu forma ematen jun, ez da? Oze, kask. Tornilla soda. A ber, jovita, ulertu zazu, ni ordizikoa naiz. Eske Bai. ordizin guk karapaixoik ez daukeu. Ordun, zu guain gainea honeak arri zaitu gaur, zeatiozu, nun aziztea, aretxabaletan kursillo eman aldezu.
Bai, kursillo mondo, baina ni bakizu zemat urte ez dut ere karapaizu. Horrea, tio. Baina, karo, hobitak esan zon, hemen galtzeko tradizio bat daukeu, eta hasi beharko naiz nire, ezta? Jende iakusten pixkat. Bai, batzuke lehengunin esabien jakin, zelan egiten da masi, be. Claro, eske jendek ez Eta- dakit ja hogi ez egiten. dakit, ez dakit, Jobita, ez dakit. eske hoi da. Eta nik izan hon, bueno, samurre da, baina jakin emida. Bai, hoi da. Lo que pasa que hartu biako tamainu, Bai, hartu biako, ez dakit, zer bat, hoi da, ez? Idea bat behintzen. hori da, Idea bat euki, idea bat. Hoi da. Eta batzuk izteki idea bat hogi jeiteko, zema bota beako, nero Ah, zertu. amiga, baina Porque- eske... Talo egiten duzun orduen be, masi, esaten dugu, jo, matei, no se qué, eta gizu, erreldunek, Bai, karo. Ai, eske- Kalekumek, Bai, bakizu. kalekumek. Kalekumek, bai, hoi da. Kalekumek. Eta nik izaten du, samurre da, ekia. Baina ez daki, Baina ez zutelako inoizin. Hori asko gertatzen zaigu, ezta? Zuk inoiz egin ez dezun gauza bat, Bai. lehenengo ikusi mardezu eta ikasi, eta Bai. ikutu. Eta Hori da. sukalden hori behar da, Hori da, ez? Lo que da. pida la masa esatea ba. hori da. Karo, hortako zuk las manos en la masa sartu berdie, Jobita? Bai, sartu enbia da, baina sarriten, jueten gara pana izara, erosten du, 30 centimozko hogi bat. Eta dekarten du Baina hoi etxera, hogi alda. ekarten du etxera eta jan egiten du. Nik ez, nik esaten du, hogi jona jan izutuko da instutek. Ez, nik ez da, Nikolako hogik ez da jaten. Ke ba. Karo, hemen hogi klasetan betikoa gertatzen da, ezta? Artesanala indako hogie bere denbora eman diozuna, eta bere mimoa Lana, eta lana. lana jarri diozunen, hogi horre dauke kalidade bat, Bai. eta dago ona. Bai. Gero badago industrialki egiten dien hogi hoiek, karo, legamie panaderikua bai, baina piloa botatzen die, super azkar hartzitzen die, baina karo, gero hori, hola jutea. Claro. Hogi barra, eostezunako etxea iristeako nola jutea, hola. Hola. Ba, da sartzen, ekartzen da bi masi ez da inondik, eta sartzen da bi laban, Eta listo, hori eta da. bero daru etxera, eta esaten Bai. hori hogi txarra da Ba, baina. horrek ez dizu ondo ingo tripan. Beitu, nik lehen hau entzun edeko nire etxien, Bai. hogi beru ez dala jandia. Ez, hogi berua oraindik Gu ez. lehen hau hogi jate zigino laban erretan. Alabako hogi ze. Bai. zigino astelenetan ero egunetan egueldotzen. Igual da, Eta aste guztia xe jaten. hoxo ba. Eta gura nire gama egiten zuten, eskan hogi beru, Ez. Txarra da estomago. Guaindik ez dizu ondo ingo horrek tripan. Eta guk egoten duen panaizatik, hogi beru, 30 euros pagaute, etxera, ero 30 centimos pagaute, etxera, eta jan egiten du. Baina horrek ez da berdin balio, hori da asuntoa. Claro. Eta ikusten nahi izate, hogi bat egitea ez daukala inungo misteriorik. Ke Guk ba. masa hau erdibituko bagendu eta barra forma eman, laben sartuta, hogi barra ukiko genduke. Bai. Eta listo. Da, hogi barri egite zamorre da, ere inola xe, hola, hau indote borun, bai, Holaxe, eta, jazta, eta jazta. eta gero kutsilloa zumitzu zerreixa batzu. Hola bai, pixkat irikitzeko, ez da? Zea hoi eukitzeko. Bueno, gu guai, Bai. karo. Hola nahi hogixe, da gero kutsilloa zein hola Hola, xe, horreiak. Eta listo? Jazta, listo. Eta jazta, ikuste zuek guk Porque hemen arrotu egiten da hogixe, da arrotzen da orduen, bai, egiten da, iriki. bai, da kutsilloa zabait egiten motzezuz, hobeto. Bai, Porque- bestela lertu itea. Hori Eta da. ordu niten zaizkio bolsak eta ez da poliki Bai, gehitzen gaine, bai. ez da? Bueno, forma Eta eman honeri- diozu. Karapaixok triangelu forma dauke, ez da? Ez dakizela indoten. Nik beti pentsatu izan dut, dala pixkat emakume forma daukela, bakizu? Igual bai, Eske gugea dana ematen deunak, Bai, igual Jovita, bai, igual bai. dana eman, ta nik hoi pentsatzet, esatet, aina intzinakoa da, ez? Izango Bai. dala alako zeltak ibiltzen duen mitozko hoiek eta, Bai, hori da. Baina nik egiten dutena, karapaixue, zukin dozu hau. Bai, Baina nik egiten dut diferente. hoixe ba. Zatio zuzea, zure denborakoa eta ni guaingoa. Oso ondoan, Efectivamente. efectivamente, hori da. Eta danak Hori. egon leike ona. Eta- Egie da nik esan barra dauket. Jobitak egiten duen karapaixoa, eta gero erakutsiko izugu hola tradizionalki egindako karapaixo bat baita ere, errastiko ogiako egiten dutena, Hori da, eta horrek dauke beste mimo bat. bai, Jobita? bai. Amona mimoa, hoi ez dauke Nik konparazioa. kontuko txuet, neuk zelan egiten dut. Hoi da, venga. Nik ipiten dut, uruna, zurize, gero botaten dut zen lebaduria, Bai. panaizaku, Bai, apurtu egiten dut, eskuekin, oso ondo, bale, da botaten dut urunetan. hori da. Gatza, Bai, ure pela, bai, pela ero, bero txuen. bai, Eta gero,
egiten du amaso. Oso ondo. Amaso enbida ondo, Bai, bai, hartu bai. mun ez da, Ez. hartu talu mun ez da, Eske, Amaso jobitare, enbida. hartotalotan eta baitare bere eskue dauke, eta han Bai. ibiltzen zeat, ez da hartotalogilen zea daukezute. Hogeta barrutek gabiz. Imaginau. Atzo induzkun, Aretxabaletako plazan, emanalditxo bat. Ara, ikusten? Bai. Ze ondo, jobita. Bai, da plakatxo bat eta Moskua. Hoi, pixkat, Bakizu. onespen hoiek, eta bai, rekonozimendue. Bai, eta hori, egiten da, Ondo amasau, amasau Bai. amaso enbida ondo. Eta gero bolatxo batein, tapo enbida ondo, bai, tapau, Bai. Bezolan gainetik. bestela lehortu ingoata, Tapau, arrotzen da, burunea arrotzo egiten da. oso ondo. Arrotu egiten da. Da gero handik atatzen dozu, Bai, datzen hain bida amaso. bai, hori da. Amaso. Eta gero itxi bida, pixkat rapoite zertzen. Atzera biko egiten da. Reposatzen. Reposatzen. Hoi da, Bai, reposatzen. vale, oso ondo. Eta gero, egiten du arrutzak, txorixue, Guen jarriko zuen bezala. arrutzak eta Hoi da, txorixue. Eta perfecto. gero, arrutza bat iribiz hau, Bai, ondo, Bai. tortilla egiten dozu muen, eta gainetik igurtzi. Eta- Hoi guainengo jo baita. ere. igurdi, Oso ondo. gorritxu egiten bizka. Vale. Eta gero kutsilloakin, Hola, marka batzuk. marka batzu. Perfecto. Bueno, orduan gu guain ze iruditzen zaizu. Zure masa esplikatu zu, guk beste masa espres bat ingo du, indeu, baino, guain montauko du zure estiloa, bai? Venga, guain txegatoz Bai. eta montajia. Bueno, jobita, zu hasi montatzen eta ni orduan arrautza hasiko naiz batitzen, bai? Gero gainetik iteko. Venga, ba. Bueno, arrautza ietzaio ezerrin behar, ez diozu zuloekin behar, ez diozu, ez? Hola, xe. Zulo egiten motu zuen, urten egiten da. Así Jaro, que, nada. ze gauza dauzketen, Claro. Hemen goierriko jende honek ze gauza rarok esateikune, Imaginau. Claro. Bueno, hola. Hola, xe, bi Da. arrautzak, bale, eta guain txoixo. Txorixo epineko zuen mintxe. Hor, irugiarra jarri leike? Ez. Eta txistorra? Txistorria be ez. Ez. Karapaixu da txorixuek. Ojo, Txorixuek. zati grasa dauke eta grasa soltau behar du. Bai. Eske hori lehen Eta esplikatu. aukingo dau. Txistorreak grasa, baina txorixu bestez. Hoi da, karo, eske txoixa pozoloa da, hoi da. Ez da Ja. berdine, ez da? Ez da. Una flaka eta bat hola potxola, ez dauke zer ikusi? No. No, hoi da, jazta. No. Hori da. Ez da. Listo, hola? Hola Ez. gustatzen zaizu? Da gero, honek ipini bihotzuz, Venga. Oin nik Hemen, nola hemen. Ah, vale, a ver. Hola? Adibidez? Bai, hola. Venga. Zukin, porque zu zea esperta hemen, Zain duzi ez. Ah, ba, moztu ingo. Hori potoletxo, hori Hoi potoletxo. potoletxo Bai. gehiago gustatzen zaizu. Venga. Haize potoletxo. Haure potolo duldu da ikeu. Beira, hola, inda? Nik hemen utziko izkizut, hola, potolitok. Jobitai potolitoa gustatzen zaio, Gero bakizu ze pasatzean, potolito izan da lurrero izkiore, amortigua bitiola. Hoire importantea da, jobita. Bueno, nik etxiek, Bai? egiten duten orduan ez dut epeten hau arrotxe. Baina neune izan da bien, holan ipinte da, Bai. batek esazauen, arrutxie ez dela apurtzen. Bueno, eske zentzu edauke. Porque nere burun, sukaldari burun, hola, arrautza bagordinik laben sartzen bazu, Ba, eske apurtzen. lertu ingoa. Lehortu egiten da. Hoxe ba. Eta Orduan honek iten dio zinturo emoua. hori da. Claro, ¿ves? Eske bauke bere logika. Eta esan dago, bueno, vale, bai, jazta. Así que holan ipiniko txu. Oso ondo. Venga, fenomeno. Bate paino bik gehiago daki, Hori beti hola izatea. Hainbat buru, hainbat aburu. Hori Hola da. izatea baita ere, baino Hori da. denon arten, ez da? Bate paino bik gehiago jakiten dau, diru gehiago. Karo, bueno, bakizu, iruia batzutan ja izatea. Ez, egie da, nik usten dut azkenen zuen garaiko jendek badaukezuela jakituri hori. Batuta eta denon arten gauzak errezago, Eske lehena- xamurrago ikeiela, ez Lena da? jatiz eginen talue eta ogixe etxein daku edana. Dena, Dena, karo, baino lehen emakumea etxentzeon, eta gaur egun ja claro, ez gare. eskara. Ze kalea eta barrokun lanea,
danok kanpo Nahi du lanean. kalera juitie, nahi du semala baken egitea, nahi du bizikleta egitea, nahi du deporte egitea. Gimnasia Nahi joan. du gimnasia egitea. Bai. Eta zanetan ez dugu gimnasiari pez, nidamak eta aitek gimnasiarik ez bez. Nik beti esaten de baratzen gimnasia nahiko aiteala. Bai, baratzen ibiltzen gintzen. Karo, eske hoi da, orduan, karo. Igual horta buelta barko dugu orduan pixkat. Bai. Baratzen ibilita, sukaldeko goxoa. Esaten da, baratzen indebe igudala gimnasia, ez? Hoxe ba, indala gimnasia, ez alda ba. Etxeko gauza garbitzea gimnasia, omen da, osea, Ba, que hala. ordune, bai. Bueno, ordun hau pinta bingo dugu. Bai. Venga, Beno, hola. itxura onartu dago, Bai, ez da? Bai. Polite da, Kuriosoa da asuntoa oso. hemen, Egie da, karapaixoa oso tradizioko gauza dela, nik adibidez, Irunen badao, mona deitzen zaiona, eta baita amapontekok oparitzen dietena besoko umei, han iten da ogi forman eta baita arrautzakin. Txoixoa ez zaio jartzen adibidez. Ez, han pobrego komentzien eta ez zeukien txoixo. Besteko txoixo bat ez dut esan. A ber, ze kontau bazu? Lehengunien, ikarriarien zagarrak. Ala, eta? Ba, betxo, nik sekule ustoten karapaixo bat zagarrakin. Ui, ba. Baina nindabien zagarrakin, biro ez daizik. Ara, zagarrakin. Eta probau zen du? Baina, ez, eno probau, baina niri ez datan guztoko zagarrakin. Jobita hortako da pixa tradizionala, ezta? Eta zuri, karapaixoa hola gustatzen zazu. Hori onko ez dakiz zer. No. Ni neu karapaixo hau. Tradizionala. Eta ordun karapaixo hau gu jain dugu asunto guztie, laben, zenba denbora jartzen zuzuk hau? Ba nik, zela esango txot, ordu erdi, ikusin behar. Ikusin behar da. Karo, eskizin oso esan, ordu erdi nerre da, haumeitxue da. Bai. Baina sendotxua itemozu. Hori da, karo. Sendotxua itemozu. Eta labeare zenbuzkoa daukezu. Errastinean, hemen egiten dugu morun hori. Bai, hori sondotxue da, bai. Borre peido, ordu erdi baino gehiago. Bai, hori da. Bueno, guk hau momentuz, horlaxe sartuko dugu, bai, ordu erdi jarriko dugu, eta abertzen pasatzean. Guazen labera, Jabita, venga! Bueno, Jobita, gure artelana, hemen da hola, morenitoa gaitua, baino, bueno, eske ogie, irine integrala jarri diogu, ezta? Eta orduan, karo, a ber. Integrala eta zuriz ez da iguela. Ez da iguala, hori da, guk. Porque begiratu honi, doni. Ikusi hemen, errastikok egin diguten karapaixoa gutzako gaur, guk zuek kontatzeko, eta hoi izangoa zure karapaixon antza gehiago daukena, ez da? Hori da. Eske, imaginau. Bueno, guk beste bertsio bat indeu. Hori da. Kontatu dugu, ez da? Bai. Demora kanbiau die, eta gaur egun ja umek, diferente eukitzeie, baina gu maitasun emateko eta era bat, ez da? Nik esango zuet, igual hori baino, jentik hau gehiago jaten daula oin, Hoixe da asuntoa, ez da? Hau gehiago jaten da. Denborak aldatzei eta? Porque ogize, berosten du, intergala, hobeto dala, hori baino, doin zuriziri lagatzen goinez, intergala egosten du. Así que... Hau, fenomenal. Hau moztu ibarko dugu ikusteko ala? Bai. Nola mozten da? Hola o nola? Igual da? A ber, nik goiti bera moztu barde, porque nik txoixo ikusi ingo zua. Hoi data. Bueno, kraskari behintzet gehatua, Bai. Txoixo moitu irentzai hor. Bai. Baina ondo. Oso. Bueno, ikusten dezue, Jobitak zeo zer egin balin badu bizitza hontan da lana, Lana indu leku askotan, lana indu euskerakatio, porque aretxabaletan ebai, emakume zuen taldek, euskerakatio,
hartokin talo festak eta eike ituzu makina, ez da? Urte mordo bat. Urte mordo bat. Eta gaur etorri zaio guri, karapaixoa nola egin eta tradizio hori berreskuratzeko gogokin, ez da? Gogoki, bai. Gogua. Oso. Ze importantea da gogua, Hori Gu da. oso launekin gea, ja kuadriako gea, ia, Ize bai. illa bai, Zatio, bai. energia oso antzekoa daukeu. Eta ikusi zue, bere tradiziozko karapaixoan antzekoa, edo zozer gaur eguneko goa, ez da? Ja. Baina ezu, Baina itxura honeko, itxura hona gehatua, Itxura honeko geatuak, bai. Bueno, zuek egin behar dezuna guain etxen, da, zuen eskatzean sartu, eta karapaixo egin, Bai. eta oparitu. Ume besokoi, bizilau nahi zuen nahi, baino, gozau, ala? Bai, itxura hona hartu da, egin du, Kontentu gehatu Bai. gea, Ni oso, betxo, arrotuta da gainera, Ikustezu, Bai. Eta intergala beste estar bata, Intergala Bai, da beste. eta gero lanik ez daukela, ikusizu. Bai, Hau nastu, Bai. itzi, frigorifiko, eta hurrengo gunen está. jarri karapaixo ekian. Ya Ez está. dauke misterioik. ez dago misteriorik, ez? Jovita, Labi martxan ipini bidala. bai, labea martxan ipini bar da, baina ez da engaresti, Esati gute, baina ez, lasai ontzaizte. Ez. Ona jateko, Jo, ba, hau bela xe, eta. ikusizu. Guain, igual, kamio ingo da modu eta dana. Bueno, Bai, Jovita, Ben- gero arte samarko jeuta. Bai, hoixe, Eskerrik gero arte. asko da, noi? Eskerrik asko. Gurekin eskatzean ibiltzea, tio. Hori da. Aio. Eskerrik asko da noi,